aurrera, Bai. Bueno, guk gaur dei egiten diegu langilei, herritarrei, guk hemen egin deguna, hau da, grebaren deialdia lantoki guztietara eramatea, herriz herri eramatea, eta deialdi hau eztabaida prozesu eta mobilizazio prozesu bat bilakatzea. Guk argi daukagu egoera honek buelta badaukala, egoera honek alternatiba badaukala gobernuak ukatzen badute eta ere, alternatiba eredu sozial eta ekonomiko berri bat eraikitzea dala, eta hori herriaren esku dago. Hori herritarrok egingo dugu benetan, erabakiak aldatzera behartzen baditugu, gure mobilizazioari, gure borrokari, gure aktibazioari. Greba hau ez da edozein momentutan ematen, momentu honetan, bai Gasteizen, bai Nafarroan, ze politikak inposatuko zaizkidun eta politika horien gainean ze akordio edukiko diren eztabaidatzen ari dira, eta guk langileei dei egiten diegu ez daitezen begiraleak izan. Ez dezaten onartu egoera hori begirale bezala begirale baterean egitea. Guk aldaketak eragiteko gaude, aldaketaren subjektua gara, transformazioa emango da herriak horrela bultzatzen badu. Horrela ikusi dugu historian eta horrela izango da benetan gure burua ondo antolatu eta antolakuntza horri esker gure indarrak aldaketaren bidean kokatzen baditugu. Euskal Herrian prozesu sozial bat antolatzekotan gaitasuna edukiko du gauzak aldatzeko, egoera aldatzeko, politika berriak egin arazteko, eta hor dago etorkizun bat ekitzeko daukagun aukera. Beraz, deialdi bat egiten diegu, hasieran esan bezala, greba honen inguruan eta baita grebaren ondorioz guztien artean erekiko dugun gutun sozialaren inguruan, gure indarrak aktibatzera eta indar horiei esker indar berriak